Eguerdion, Joseba, bagaude berriz hemen. Ez dakizu zelako egun polita den gaurkoa, segor da martxoaren 20, eta bada, hain zuzen ere, kinozio eguna, udaberria hasten den eguna. Munduan beti gaude batzuk neguan daudenean, bestea da deudan, eta iluntasuna dagoenean hemisferio batean, bestea dago argitasuna, ez? Baina gaurko egunean munduko pertsona guztia gaude berdintasunean. Berdina, 12 ordu eguzki eta 12 ordu iluna, ez? Ordan bada oso egun polita mundurako, humanitaterako, ez? Eta da, udaberriaren hasiera. Oso interesgarria gure arbasoentzat, haientzat, mugarri bazelako gaurko eguna. Ja, oparotasuna zetorrelako, azten ziren lore guztiak, landareak, eta horrelako gauzak, ez? Etortzen zen ja alde ona, nola baita esateko. Eta Elizak ere ordeztu zituenean sinismen horiek nola egin zuen. Mundua ere natura aurdun geratzen baldin bada, Ama Birjinare aurdun geratu zen. Egun honetan badakizue arkangel bat jaitsi zela eta aurdun utzi zuen. Bada enkarnazio eguna deitzen da, gizane, aurdun geratu zen. Eta hori da naturari ere pasatzen zaiona egun hauetan. Aurdun geratzen ari dela. Emankortasunaren hasiera da. Gu ordeztu genuen txori batekin. Eta bada kukua. Guztiok ezagutzen dugu, ez? Beti da pur bat lapurra, izkutuan ibiltzen dena, baina ala eta guztiz ere oso maite dugu. Oso maite dugu gure kulturan berezia delako kukua. Zerutik etorri da, ez? Ezin zaio zer egin zerutik etorri delako. Agertzen da udaberrian, lehen etxekiten ez etorren, ez? Migrazioa zer ziren. Eta guri ekartzen digu guraldi ona, oparotasuna, ugaritasuna, dena, janaria eta dena. Gainera, bada, bere izena oskatzen dakien animalia bakarra. Ordan baduka ukitu berezi bat. Badakigu gainera oso ieskorra dela kukua tasaila ikusteko. Baina badago modu bat gertutik ikusteko, bestela dugu ikusiko, inez. Eta bada bere soinua imitatzea. Oso territoriala diren eskero, bere soinua egiten baldin badugu, ez dago ikusi etorriko da gure gana. Eta eraso ere egin dezake, Eta egiteko modua, nik askotan egiten dut gertutik ikusteko, bada hau. Are gehiago, esaten zen hildakoen eta bizien arteko harremana zuela. Ikusten genuen tartean, desagertu egiten zen, inframundura joaten zen, eta hori hildakoekin eta egoten zen. Horregatik, bera dauka bizitza luzatzeko doaia, ahalmena. Beste txoriek ez daukatena, ez? Horregatik da magikoa, eta zin da molestatu ze, gure aurka bihurtzen da. Askotan entzungo dugu pertsona bat gaixo dagoela, edo ardi bat, edo behi bat, edo horrela, ez? Eta entzungo balu urrengo kukua, bagaude itxaroten, urrengo kukua entzuten baldin badu, bada, dena konpondu zaiola, ez dauka arazorik. Edo lehenengo aldiz entzuten dugunean, zer, potxikoa badauka diru, ez? Dirua baldin baduzu potxikoa entzuten duzununean, etxaizu ezer faltako urte horretan. Eta gero goten da kantatzen gainera, justu udaberriak irauten duena, horregatik da berikurra. Udaberria amaitzen denean da, San Juanetan eta horrela solstizioa dela, orduan desagertu egiten da. San Joanetan kuku, San Pedrotan mutu, esaten zen. Eta gero udan hartuko dugu egun hauetan ereindako guztia, ez? Kukuek bezala, gaur etorri gara, gaur ekinozio eguna delako egun magikoa, baina alde egin behar dugu, bai ez? Eta horrengoan elkartuko gara berriz, gure kultura hitz egiteko. Eta bitartean, kukuak ekarri bezala, zoriontasuna denontzat eta gora gu.